Kaixo! Kaixo egunon, hemen gaude Donostian. Mintzaneteko bide laguna gera. Eta bakoitza dauka bere bidelaria, eta nahi dugu gutxi gora bera azaldu guretzako ze suposatzen duen Mintzaneteko bidelariak izatea. Eixe? Ni naiz Kandido. Ni Aran, Eta ni Idoia. eta hirurak Donostiarra gera eta Donostitik egiten dugu. Baita ere, esan nahi duguna da, teknologi berriak ematen dizkiguten aukera guzti horiek erabilita, ohore bat dela guretzako, agian beste munduaren puntan dauden bide lagunak eta bidelariak harremanetan jartzeko eta gurekin euskera ikas dezaten eta hitz egin dezaten. Eta horregatik ere eskarrak eman nahi diegu Mintzaneteko antolatzaileei benetan oso proiektu interesgarria eta uste dugu eraginkorra sortu dutela. Eta gainera, alde batetikan, oso erresa dela jendea lagundu izatea. Esaten dut lagundu, guretzako ez daukalako meritu handirik hitz egitea talderantziz. Eskerronak eman ere, antolatzaileari Idoiak esan duen moduan, eta baita, guk ditugun bide lari horiei. Nire kasuan, bai Joseba, dala hasieratik daukadana, eta momentu honetan denian dagona, eta askotan, hori, Skyperi bidez, oso errez daukagu edozein momentutan, eta gauden lekuan hitz egin ahal izatea. Denbora bukatuko zaigu, eta nik ere agur esan nahi diot hemendik Bixenteri, Borderetik musu handi bat beretzat. Eta nik nahi dut aipatu baita ere nire bidelaria dela Nafarra, emakume Nafarra, eta oso gustora egiten dudala berba berarekin astean behin. Nik uste bukatu behar degula, Eta ni Patricia, ez da ditut aztuko, Reynosako nire lagun maitea. Lagunak urte askotako. Hori da. Eta segi horrela, eta gu hemen txegongo gea. Hori da. Aio! Oso handi badanoi! Agur!